A ber, orduan, 31ko arratzaldeko bombaketan... Urte ginen nien Elixatik, da ikusi ginen zenarek, iriduak, indiakuak eta ara... Eskizan, ezileke kontau behin. Ospitzalerero mezen amendik. Da ekarte bezen hortik, handik, alde guztitatik, gentia. Ze apurtu bezen etxepile bat, oinen dia dauz. Baina etxepile bat, hormak eta... Ez du era un desastre, todo. Eta zuek arratzaldean zein zenuen orduan? Ba, ni hartuarek neskamute, nebarre babixek, da joan itzan, arginetara. Pentsaurik, arginetan, pasatuko iniela ibalan, harrik pienero, nik ez da izan. Nire itxak joan izan, mutil biaz, gora, bazarrira, preparetan gu erueteko igultxara. Antxe ibizen, Bai. Aurrerako, bombardea aurreko eunetik ebizen ipintzen, gauzak erueten. Eta, gero, ama geratu zen neskatxikixiaz, da joan zen, beste pareja bataz, txaperinera, eruen a un refugio que había debajo del... No he visto nunca, y dice que ahí en la primera revuelta. Revuelta, lehenengo revueltan, han egin dau refugio, berezkua, arrepien, bidepien. Da gabien, ja, iruretan, etorko zila barrido bombardaketan. Da, egon ginean, da etorri zen eskatila bat. Zer itxosua benda, nugu negarrez. Mitzi, galdu eta letxe ez da. Da gero etorri zen milixena bat eskua. Bendaute, ez da. Ez oskun txartoko zelan. Etorko zela abioiak eta haintxe ikusiko inio ezela. Da egiten izke martxar. Da, ¿y a dónde? Dijo, si habría una atxurba balego, hortxe sartuko gineake. Da ez zaiban, neskiak, klarak zaiban. Neko ekarrikot zen, bastarko esan, neko ekarrikot. Da ekarri bazen bi. Da, hasi ginen ni, da bera, neskatelia, zen mutilak ez egiban, egin nuen olan bezkarra pixkat, da arantzak ekarri honurtz, sartu ginen bostok alaso. Da geratu ginen geldi, nik ez dakit zenba denpora. De hotxe, de satoskur. Aki, ni mover, zatean soldaua. Eta irura joe bezen den, eta kapatorrien, no me puedo olvidar nunca. Etorri ziren abioiak, eibar doloko, buelta bat eiban batzuk, eta cogieron rumbo a Durango. Da bestiak edatu ziren elorrexan. Apurtu eben, bota eben bomba bat ikastola aurrien, una bomba incendiaria que no cogió fuego, eso vimos así, a vista de pájaro vimos. El fuego, o sea, el humo que sacaban todas en la mitad de la carretera. Eta apurtu bezen nik ez da izema. Da gero, handik, unos segundos, no tardaron nada, se oyó el ruido de... Eso ha sido, porque ya sabíamos, si bombardeaban aquí, si bombardeaban Napata, o si iban a Morevieta, por los ruidos, nuestros chicos sacaban el... Nunis en San. Y este nos dijo, ha sido en Durango, dijo el militar. Y en Durango, pues se oía, pero mucho tiempo, Allí tardó mucho más tiempo que aquí. Aquí dieron, a botar ese bombard, la ospa y ven,